Eibarko antzerki jardunaldien 57. edizioa otsailaren 14tik martxoaren 21 ospatuko da. Eta programa zabala eskainiko du ohizko eszenatoki nagusietan, Koliseo antzokia eta Eibar Ermua Unibertsitateko hezkuntza esparruko antzokia. Aurreko edizioan 7.000 ikusle bildu zituzten jardunaldiek, antolakuntzaren helburua betez eta hitzordu honek hiriarentzat duen garrantzia erakutsiz beste behin ere. Aurtengo edizioa Eibarko udaletxean aurkeztu dute urtarrilaren 23an. Jon Iraola, Eibarko alkateak, Andoni Iturbe Eusko Jaurlaritzako kultura sailburu ordeak, Goizane Alvarez Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura diputatuak eta Andoni Zabala kultura zinegotziak parte hartu dute aurkezpenean. Beraz, eibartarrak eta beti bezala kanpoko pertsonak ere gonbidatzen ditugu, antzerki jardunaldietara etortzera eta kalitatezko kulturaz disfrutatzera. Azkenik, eskerrak eman nahi dizkiet, bai Eusko Jaurlaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari bebai, egitaragua aurrera ateratzeko eskaintzen diguten babesagatik eta laguntzagatik. Jardunaldien hasiera izen handiko profesionalen eskuetan egongo da urten ere. Otsailaren 14an Anabel Alonso zuzendari eta aktoreak hitzaldia emango du Koliseoan, Irene Hernando aktore eibartarrak aurkeztuta. Resilientes izenpean, arratsaldeko 7etan hasiko den solasaldi honetan antzerkiak aldaketetara eta egoera desberdinetara egokitzeko eta etengabe berrasmatzeko duen gaitasunari buruz hitz egingo dute. 22 konpainia izango dira guztira, 2024ko antzerki jardunaldietan parte hartuko dutenak. 25 emanaldi eskaineko dituzte, haietatik 8 euskaraz, eta bat kalean izango da. Aipatu baita ere, arte eszenikoek kultura eskolean garrantzi handia dutela, pisu handia dutela, oso garrantzitsua dela txiki-txikitatik neska mutikoei proposamen hori luzatzea gero publikoak berritualizateko eta beste 47 urtez jardunaldiak egiten jarraitzeko oso garrantzitsua dela hezkuntza eztea txikitatik eta sensibilitate hori ere lantzea txikiak direnetik eta egun kultur eskola programean eren batek aukeratzen ditu antzerkiarekin zerikusia dauzkaten jarduerak. Eta ikusten duguna 57 urte bete egin ditula festival honek. Orduan askotan importantea da ere gogoratzea ibilbide hori eta ibilbide hori egiteko erranatzean pertsonak lan egiten dute eta funtsezkoa da gabe erakundeak hemen gauzenok ere babesa emotea eta egonkortasuna emotea proiektu. Ostan ziren, nekez helduko neke 57 urte egitera. Antzerki jardunaldietarako sarreren salmenta urtarrilaren 27an hasiko da, aurrez aurre Koliseo antzokian zein interneten bidez. Sarrera Koliseoko lehiatilan erosi nahi dituzten pertsonek aurretiko hitzordua eskatu beharko dute urtarrilaren 25an eta 26an. Interneten bidez erosi nahi dituztenek beren aldetik irubebikoitza.kuntxabank.es webgunean egin ahal izango dute. Halaber, funtzioen hasiera baino ordubete lehenago zabalduko dira lehiatiak. Aurten ere, Koliseoren laguna txartela dutenek deskontuak izango dituzte.